ulertzeko tabukik esaten zuen, behin esan omen zuen, ez nazazue utzi bakarrik, zalantzarik ez duen jendearen artean. Eta esaldeia ederra da, eta esaten zu, hostias, jodega, ze ederra da, ez nazue bakarrik utzi, zalantzarik ez duen jendearen artean. Baina, konturatzen zera hori dela intelektual baten, edo, ez dakit, intelektual baten ikuspegia. Militante batek ezin du zalantza gehiagik, agintzen diote eta egiten du. Eta aurrera egin behar du. Orduan, hemen narratzailea da, beti aurreko askotan bezala da, literaturako irakasle bat, intelektual bat, en fin, beti zalantzakin dabil, gaztetan ere etzan sartu, bera kontatzen du, fin, erdizka sartu zala talde hortan, zalantza gehiagik dituelako. Orduan, egiten da bizkat militantearen zea hori, ez? Men egiteko gaitasun hori, eta intelektualaren zalantzak, gauzen aurrean zalantzak izaten arteko dikotomia bat, horrek ere ematen dio, ari bat edo, zeari, kontakizunari. Horrela kontatuta ematen du novela oso politikoa edo oso zea dela, eta ez dut uste hori ere danik, ez dut uste. Hori danik, etengabe beste relatoak arindu egiten dutelako, eta bera ere, kontakizun hori ere, tarteka behintzat harina dalako.